Kaixo txoriene, hementxe egun bat geixau zuen sukaldaritza programa gustokuenean. Zigoriturrieta, Patricia Viteli eta gaurko errezeta, Vitelo Tonato. Vitelo! Ez da, irugarren partaidea hemen irugarren aurkezlia, gure bizion arteko semea alaba, ez da. Vitelo Tonato da, errezeta, italiar bat. Atze Italian egon ginen, gaur Italian jarraitzen dut, eta maite dugu Italia, beraz. Vitelo nire izena eta Tonatoa. Ni Tonato bat nazen ez? Bueno, ez. Sin más, broma bat zan mutil, lasai. Ba hori ez, Vitelo da txala italieraz. Bai. Eta Tonato da egaluzia. Gaur ere itxasoa eta mendia, atzo izan baita inokietan. Nasketa bat. Eta orduan da, nik Turinen proba nauen errezta bat asko gustau jaten, eta berez, bitu, ekarri dut eta zelan ataratzen jakun. Eta nola egingo duzu errezeta, Patricia? Ontxe, kontakotzu dut zigor. Aragixak korda batekin ondorotukou, olixuakin bustikou, gatza eta piperbeltza botakou, eta sartagin baten kosinaukou alde guztixetatik. Gero, 25 minutu egosikou 200 gradutara, ardo zurixakin eta ereinotz osto batzukin. Gero saltsa ingou, ontzi baten arrautzak, siapia, limoizukua, olixua, gatza eta piperbeltza botako eta ingou mahones antzerako bat. Horri botako zau antxoa, kaparrondoak, egalusia eta aragian sukuan apurtxo bat eta berriz birrinduko. Aragixa, xafla fin-finetan moztuko, platero baten jarri oinarri bezala, saltza gainetik eta gero bukatzeko beste kaparrondotxo batzuko lan apaintzako. Bai. Hau izango zen ez antipasto. Atzoko errezetanen sarrera moduan balioko luke honek. Ez hau hasieran atatzen dugu. Antipastoa, baina antipastoa, azaldu izu gure txorienetarri, pentsauko da, igual antipastoa da pasta estana edo antipasta. Azalduko zer din gero antipastoa, baina antipastoa dira sarrerakoak. Juten basate jatetxe italiarretara karta hartu eta jartzen dizue antipasto. Eta zer da, pastanen kontrakoa? Ez, badira sarrerakoak. Normalien egoten diren sarrerakoak eta gero plater nagusiak eta ondorengoa. Baina, hori gero azalduko du. Oin lehenengo Vitelo Tonato. Hori da, azkenean etxian enjako urdaiazpiko bat bezala, baina txalakin enjakoa. Da, urdaiazpikoa edo olako esteki bat. Beraz, hau, gozitxadoia, erreta, eta gero xafla finfinetan. Eta otzien jaten da. Otzien, bai, hori da. Orduan, nik erabilibikot txalan biribilkia. Bai, da lehengunean joan nintzen, atzo, joan nintzen erostera, biribilkixa, eta esan dutzen, emon bat, eta erditxik moztu, hartukot bat osue. Eta atarostan, horako, 5 kilo terdiko kristoneko biribilkixa, da izan mutil, baina, bat txikixa ez daukatzu. Eta azkenean, 2 kilo terditako bat hartu nauen, berez hau da, erdixa. Berez, errezta honen dako, gomendatzen da kilo bat, kilo terdi, holako, gutxi gora bera. Eta, ingo duguna da, sokiakin, niontxen hau apur bat elbarrituta. Baina, sokiakin ondo hartu duzu, seinali, Bai, horretako araztorik ez dago. Baina, azalduko, hori da. Lotu ingo, honek presiñoa itxeko aragixan, ez? Bai, eta itxura, gaina hemen garrantzitsua da, aldala forma berdinakin eta ateratzeko eta holanda polita. Orduan, hori iten da, azkenian, bolako piezakin da asko iten den zerbait da. Gaur egun saltzen dute baita sare bat, horretako berezia dana, eta arakinari eskatu eskero, nik uste dut, arakinan normalean aukera ematen dizutela, beraiek biltzeko, ero jakin da, denbora eskuten masa. Biharko dut olako biribilki bat, lotzeri badukazue? Bai, nola ez? Eta lotzen dizute. Honekin, bakizu Argentinara eraman duzu, italiarrak emigratezioan pila bat hausian. Eta kontua da, Argentinan mundu guztia bukatu zuela. Egia da, Argentinan dauzkazu, gentia leku guztietakoa, eta legunean hon ginen, olako aurkezpen batean, Irlandari buruz, egin zen aurkezpen batean. Eta hanbe bai, hau atara sotzuen? Ez. Irlandako kirol nagusietakoa eta ia bakarra handana, eta munduko kirol sarrenetakoa eta azkarrenetakoa dana, hori da hurling. Curling. Ez, curling ez, hurl, H-U-R-L-I-N-G, hurling. Eta egiten da, futbola bezala, baina honek makillak juteko jokeia belarrezkoa, baina futbola bezala korrika paseako lan makillakin, eta hau Argentinan bukatu zuen honek, eta, elkarte bat omen zegoen 1909 urtean Argentinan jak kirola hau egiten zen.
Eta hau omen da, bakarra Irlanda, nik entzun da bez neukan, nuen ezagutzen. Beitu. Baita, esate dute munduko taldekako lan, kirol moduan sarrena, omen dala, eta ez da izata. Bueno, egia da, irudiak guzti dituzu, sartzen mazate interneten, hor? Harling, esango da, Hurling. Harling, bai, bueno, ez dakizelan berontzeko da, baina lehen zigorrak ez da dauzelan idazten da, beraz ez dauko zua hitzakirik, hori zuen bilatzailean sartzeko, eta argazkixak ikusteko. Ba, italiarrek itzuten moduan, hau eraman zutela Argentinara, Irlandazak beraien jakiak ere emango zituzten, whisky eramango zuten, eta ero, noski, kirola ere. Eta Argentina dana hartzen du, eta dana balio dio. Eta gainera, errezeta hau lehen eitzen zan bakarrik aragixakin daulako maonesa batekin lehen, etzan egaluziana eta antxoana sartzen. Bai, hori zaten da, ez? 19. mendian sartu mentzala? Hori da, bada moldaketa bat 19. mendian egin zana da, bakitzu azkenean errezetak bizirik dauzela, ez? Eta egunero aldatzen doiaz. Ni gaur, apurtxo bat motela begongo naz, eskua daukatalan apurtxo bat. Orduan, aitzaki moduan bebai erabiltzen dut, hemen barriketan egoteko eta zigor izeteko, hola, nagoa. Eskulanak eta gustatzen ezkin niri. Bai, ez da? Eskulanak eta holan gustatzen. Bueno, hau da, azkenean, holan, sartu hemen, korapillo bat hemen, buelta ematen diozu, eta tak, estutu, harakin bat hor bestaldean badago, beraiek seguru asko saskarra baiten dutela, hau hegaztiakin da egiten da baita, baina gehien bada horrelako pieza, azpizunakin behin aldu, beti nahi dugunean, itxura antzeko izatea. Honi, oin. Mostu ingo du. Eta hori gainera, arategi xan bebai eskatzen bodozu. Eskatu, bena. Egin zeike. Eta atzo arategi xan, joan nintzen nian, eitzen dagoena bebai da, aragisa ondo garbitzu, ze biribilkixa erosten bodozue osua, torrizko jatzu, gantz pila batekin, ez, kanpotik. Orduan hori bebai labanakin ondo kendu bida, ze gero hauan ez da hain atsegina, ez? Eta erabiltzen dut, kasunetarako biribilkixa, ze gero barrutik, da oso leuna, da hori gantz barik, zuntz barik, da oso da ikusten dozue, bai ez, barrutik dala. Bai. Eta hori, kontrara daukana ere biribilkia baita, guk metxadora deitzen zen erderaz, ez dakit euskara nola esango digur. Bai, hori da gailu bat, biribilkia berez da, koipea barrutik ez dauka, ez? Orduan, nahi bauzu pixkat krematxua, xamurra hoa ustea, zan katxarro bat izango bazan moduan, olako borobil bat, utza dauka erdia, eta hor sartzen duzu gantz zati batzuk, txerri gantza ero. Eta hori, sartzen izumen barruan, tira iten izumen katxarro batetik, eta gantza barruan geratzen da. Usten dituzu, onarte, hemendik sartuta 3-4, horako betak izango ziren, koipe betak barruan, geratzeko xamurra hua ero. Egia esan, hori lehen ustele izan erabiltzen zen, gero egia esan gaur egun, ez daite ikusten dana, harakinak seguru ezagutzen dutela olako pieza hori. Eta hori, koipia barruan zartzeko. Aneiari galdetu, metxadora. Galdetuko zatu. Ontxe, hemen sarta egina bero-bero dagoela, hori motako txau. Bale, hori behar du gorritu kanpotik, ez? Bai, gorritu kanpotik eta azkenean txigortu. Ez, gero barrutik laban eitzen dugunean, bakarrik 20 minutu inbi dugu. Biribilkisa geixau bidauz, azkenean aragi pieza haundixa da. Orduan nahi duguna da bakarrik, hori, alarroxa kolori egotia, holan barrukaldia, baina apurtxo bat bakarrik, bai? Orduan... Erdi karpatxio moduan utziko dugu orduan, ez? Bai, karpatxioa berez beste... Gordina da, dana, baina honek kozinatu bat badara, baina, erdia gordinik egongo da. Bai, erdixa gordinik doia. Bai. Eta ez dakiz esan minotzun. Goxua da, hola. Oso goxua. Benetan oso goxua. Ze han, ez, Turinen eta egon nintzenian ikasten, keian beste aldien jarriko naz berba itxeko. Turinen egon nintzenian, hor jatetxe danetan ateratzen zabea. Sarrerako tipikoa betian jatetxe guztietan hau badaukane. Bai, eta nire lagunei, ez jakin nahi beste guztau, baraukan bat, bai, berai gustau jakola da niri bebai, baina bestioi hori, ez? Igual, egaluzia, dantxoak, da aragixen arteko nasketia, Ez, igual ez jakin guztau, baina oso nada. Eta behitxu, hemen, gure duguna da, kanpoti bakarrik txikortzea eta barrukaldia gordinik geratzea. Turi, bestela Turin zen modu, da, irimuan, bizitzeko hundia, jendetsua... Behitxu, Turin da, iparraldeko hiri bat, orduan, ez dakit Milanen edo egon zaren, baina, bai, nahiko antzerakoa da, baina Turin asko ze politxaua, nire ustez, Milan,
bueno, ez du motaz aparte, ez da larre... Milanen oroitzapena daukana, kotxearekin jun ginen gu. Bai? Eta hori, ez, semaforo batean geratu, eta bapatean inguruan 50 motor txiki. Bai. Hartu berdea jartzen gurutzatzen zure aurretik erotzeko esaten, ai ama, baina zer da? Ez zuten errespetatzen ezer, eta pixat erokeri izan zen, damutu ginen, bueno, esan pasadan ginen Milanetik, eta damatu da ginen, pixat esan, barrutik jungo gara, ber zer dago. Bueno, gu damutu ginen, barrura sartzea, Lehen, gari batean Madrilea, jute ginen nian hemendik Espainialdera eta Madrid pasatzen zuen, M30 eta hori baino, asko sokerra M30 gaur egun, unekoan, hitza da kolako egin erda, esatetxu, M30 eta, M80. M80 gaur egun ez da, ja, M50 zein da, M40 dago ez, alez? Oin ez da olako mal, M40 da. Bueno, hemen euskat, bi likido isa kolore berdinekoak dienak. Bai. Beraz, bata da ekilore olia da bestia da ardua. Zoko lan, begibizaz jakingo zaben esaten zein da bakoitza? Ardua. Bai. Mugitzen holan blo, ekusi dut bat likido azala eta esan dut, koloreagatik, baina bestela egizan biak antzera, ondia. Bai, ez da, errez da, holan, konfunditzeko. Berez, bi ereino zosto. Vale. Ardo txuri apur bat, eta hau joengo da 25 minutu, 180 gradutara. Oso, no? Bai? Bueno, balen, antipastoak aipatu izan ditu. Eta bitartean, bueno, baina, antipastoetar etorri gara. Gure plater nagusia, bueno, ez hau, antipastoa zan hau, ez? Patri, esan dugu antipastoa. Hau, antipastoa da, bai. Bueno, antipastoak aipatuko ditu. Sarrerakoak. Zeintzu diran bereziak? Estiela, batzuk igual entzuko da, antipasta, pastaen kontrakoak, estie. Ze pastok italieres nahi esan janari, orduan die, janari izan lehenago edo. Bai, sarrerakoak, hau edi esaten dutena, sabela prestatzen juteko, beroketarik eta bat, gozea zabaltzeko, eta izaten da hori, pikote horako jartzen diren, gauzatxoak, gero pasta izango zen, ja, lehenko platera. Ez horrek, bi motatako pertsonak dauz. Batzuk, zuk gozia daukotzunean, apurtxo bat jaten dut nik gozia daukat. Apurtxo bat jaten dut, eta ja gozia asetzen dut, igual, ordu erdi baterako. Zuri zabaldu itxen batzu. Izke, bi motat, niri, gozenaz. Atzen dut zehose da, bueno, ja, lasaitzen dut tripia, bai. Eta batzu itxotzen da, zabaldu. Ninaz antipasto, oso antipasto. Nik egiten didana, probatzen dut olan zerbait, eta ja, bueno, hau barrukoa ja jartzen da martxan, eta eskatzen du, gehiago, bota gehiago, eta gero, gelditu ezin. Eta hemen, bueno, antipastoak, izan aldira, aragietatik, holan urdai hango prosciutto, zen da? Prosciutto, edo parmako urdai azpikoa. Bai, azkenean ideia da, holako sarrerak egotia da, jatetxeetan, lehengo eta bigarren plateren baino lehen, egoten di sarrerak, da beti izaten di hotzian. Beti holako gazta batzuk, urdai azpiko batzuk, holako igual plater, ez dakit, elaboraturen bat. Kaponata, guk kaponata txorienen ingenuen kaponata, alberginiakin eta olibak eta apioarekin da, bueno, antipasto moduan ere hartzen da baita, eta hor barruan daukazue. Eta horrelakoak, bueno, guri Italian atari izan diguten askotan da, focaccia. Focaccia holako focaccia ataltxoak, hori dala hango ogi, bueno, ogi bada focaccia berez, ez? Grisiniak, grisiniak izaten die, holan ogixak luzenak, eta txigortuak, hori da. Horrek, azkenean desberdinak. Ni focaccia, oso focaccia esan. Betxu, zerrendarako apuntakot, zenik baukat focaccian errezeta bat, oso ez erreza, zenik focaccia asko gustatzen gat, eta baina hori, azkenean, masa itxia, saia pentsatzen jaten. Gero, fermentazioa da, bi fermentazioa da mazki, gero, bueno, anlandu gaina focaccian itxura hori da, ez, azkenean da, pizza baten, baina antzekoa, karratua. Baina, esan minotzuna da, daukatela errezeta bat. Azkarritxeko, ez daukala... Azkarritxeko eta ez tozula asko landu bier. Bez, hori ekarriko txorinera, altxatzen eta utzi biozu, baina ez zara ibilibir horiak inoan lantzen. Berez, oso erresa da, eta benetan... Eta ero gainetik zebotatzen dizu, olibak, erromeroa da tipiko baita, ez, erromero astoak... Txerri tomatetxuak, dale dati botatzen datzat. Hemen, maionesarako osagai batzu jarri ditut, ekilore olioa, 125. Oliba olio suabia, 125. Dia arrautza, gatza, limoian sukua,
Eta gero siapea jarri dutzat. Siapea ez da maionesa klasiko baten osagaia, baina Frantzian asko erabiltzen dute, siapea gustatzen ze maionesa aiteko garaian. Eta gero maionesa nik bakitzu, etxean naukala olako robota undixa, eta badukat, irabia gaiu desberdinak, eta olako erosinaben bakarrik maonesia itxeko, maonesia bakarrik olako baten inneike. Ni egia zen beste horrekin, robotoietako batekin enei saiatu inoiz egin, baina, antzekoa izango da, azkenean, adaskarekin behitea badao, eragin barzaio, baina adaskarekin ere egiten da, eta maonesakin, banik, beldurrak kentzea esango nizueke, azkenean, batzuk egintza zuen oizean behin, eta aldala maonesa etxekua egintza zuen, arrautza erabili, hasieran ikasteko nahi bazue, esatuz, oliba olio bat ez du gastatuko. Gaina, maonesa baten nik aukeran, ekilore olioa, horregako oliba suabe bat erabiliko nuke. Gatza bota bihotzat, baina lehengo beste osagaiak bota bihotzaten ez, hau nahi daudakarik, testuria usat. Eta gero egaluzian ondoa, saltzan? Hori da. Bale. Tonatoa, egaluziana da, arrainan zaporia doia saltzian. Bale. Ala ere horran txok eta gatzabe emango digute, ez? Honek, emango estazu, haukenduko estazu bai. Tak. Eskerrik asko. Aurten, banakako txapelketa ezingo du Patrizia Viteli jolastu, hor zegoen favoritoen artean, baina ematen duenez, ez zingo da Iker Irribarriak bakarrik ez du utziko pelota. Patrizia Viteli ere pelota utzi beharko du, bere eskumuturreko pelota xamarra banaz, Hemen botako, antxoa batzuk, 5 antxoa, eta egaluzia bebai. Egaluzia oliba olioan. Bai, egaluzia geroz eta onaua, hobe. Saltzia bebai, hobe. Eta hau gero joan dago da birrinduta, eta bebai kaparrondo batzukin. Horrek gero jartza utzi bebai kaparrondoa gainetik, eta egoten dira kaparrondo batzuko lan haundixa daukena eta kirtena daukenak, bakitzu zentzuk. Horreko lan haundixa dina bebai kanpotik. Horrek berez kalidade gehiagokoa dira. Zailagoak izaten dira aurkitzen. Bai, ez nintxun aurkitzu. Obia dira. Ala ere, ni kaparrondoa holan bakarri jateko enaiz oso salea. Kaparrondoa zu ez, holako, badaude saltza batzuk, horrelako... Estik tartarra bebai. Estik tartarra eta lamak, tartariar saltza hemen ingen duenak, eta horrelakoak osagai moduan badamate, eta aipatu aldu Leo Jarlen berriro. Zer remedio, bai, mutil. Hori, inoz aipatu dut. Ze moduz aurkitu jun horrelako jatetxe elegante batera da? Ze moduz aurkitu du berorrek lupia? Nola? Kasualitatez kaparrondo baten azpian. Hori txistia kontatu desotxos. Bai, baina eske batzuk berria die. Horretanak, bai asko gizan da, bai hori kontatu dau. Baina beste piloa berria die, eta etzekiten. Patri, beti egon behar gara pentsetan ikusentzuleko berria daukagula, gaina gorantza doana pixkanaka, eta hoiei ere eskaini behar dugu gure umore fin eta ona. Aspaldi txisterik ez du gota, Ja. Gau, zapur bat hortan sosongo galdera, Bueno. Hau da tunato. Tonato. Hau da tonatoa. Osua, Oso. Ontxe berrizkentzeko erabilikot, zure laguntza. Eta hau... Aragiakin, Bai, Hori, aragiakin, azkenean aragia oso fina da, eta ez dauka zaporea hundirik, bez. Orduan, antxoak eta nik erabiltzea itxuta asko, saltzak eta itxeko, pasta saltzak itxeko, ze, emototzie, puntu gazi hori, eta ez dutze, ez da, arrainan zapore haundixa emoten. Osa, honek dauka egaluzia, dauka antxoa, baina zaporea da gixau, zapore bizia, ez, arrainan zaporia baino. Orduan, ontxe magia bat, ingo, eta hemen txaukat. Tonato, ez, hemen dago kasu, gure txala, gure bitelo. Gure biteloa, bai, hori da. Hau da beste erdia. Hori da, horregatxik nahi nauen bi erdia ditxan eskatu. Bale. Bai, hau da, aldamenekue. Vale. Orduan, laban egon bida, 25 minutu, denborak jarritxa dauz, baina gero oskaion egon bida 4-5 ordu bitartean. Zegero hau mosteko da holan, egon bida oso hotz. Orduan hau gero aragi moruan zerbitzatzen danez, komeni jaku hotz jartia. Errezeta hau gero, oiko urte guztian zehar jaten da, baina oikoa da, gabonetan eta hortalako badu, lehenago bezperan ero prestatu, eta horretako erreztasuna ematen digu, gero egunean bertan bakarrik montatze ero izango zen, Hori da.
Eta horrelako errezetan nik uste dut, gaur, nahiz eta esan dako, urte guztian jaten dira, horrelako egun berezietarako eta ondo egoten direla, gero lasaia ero, lagunekin, ero, familiekin egon alizateko, ez? Bai, eta azkenian, hemen esan dugu daukala, arrainen zapore dana, bai. Eta hemen daukau ardo zurixen eta aragiak, askatu ditxun, bere zuku danakin. Orduan, honek zapore oso potentia baldin badauka, honekin bebai lehundu leike. Nasketa hori. Gero ingo, lasai. Eta hau gero, ensalada batekin, ero bakarrik hau plateria nola jaten da? Ez, hau plateria nola jaten da, batzuk jarte dutzi olako errukula ostotxo batzuk eta, baina hau normalia nolan bere hortan joeten da. Berez ez dago esebez bier. Hau, komeni jaku sokia askatzia. Bai. Normalien sokabarik joeten da. Ze batzuk pentsauko da, igual hau sokia laban jarritza da gero... Desegin iten da horietako, magiko horietakoa. Ez, horrelakoa ez da. Orduan joengo gara askatzen. Bai, eta hau gero, garantzitsua da poliki jatea, hori ere nik hemen kontatu izan du, nire trukoa polikia jateko, da, eraltzei dut, sardeska eta koiera txikia. Eta garrantzitsua da, polikia jateko, nik oso askar jaten dut. Nik uste du, sukaldari gehienok, ez dakidan, azkenean ez, beti hor zerbitzua hor dator, jatetxe gehienetan, bazkaltzen da zerbitzua hasi baino lehenago, hau da, mabiterriak aldera, ordua eta kaldera, eta beti presaka eta korrika erdizutunik eta nik ez da hortik hartu duan oitura, lehenago ere horrelakoan nintzen, baina nik askarre jaten dut, eta askarre jatea ez da ona. Ez da bat ere ona, ze hor digestioak ez dira ondo egiten, eta hor, gaina jan eta jan, beteta sentitu arte, ez? Eta hori be bai ez dala egin behar. Ja, behin, jaten ari zarela, beteta sentitzen bazara, gaizki egindakoa. Hau, jakin behar da, hori da, jakitea da, noiz gelditu, hor berez, lehenago geratzen bazara, 20 minututara ordu laurdenera, bapatian, sentsazio etortzen da, bete sentsazio. Eta horrela beharko luke izatea beti. Hori bakoitzak bere neurrixa dauka, ez? Neurririk ez dauko uno zer. Ez, azkenean, esaten da, oitzen bazara, asetuta sentitzera oso beteta zauzenean, da hor gelditzera, zure garuna bebai, oitxu itxen da, eta orduan, holan egon arte, egunero, etzara geratzen da. Orduan hori bebai zure gorputzerako, hori, txarra da. Hortuko hona izaten da, asko mamurtzea dana, hartu eta poliki jatea, hor zebat esaten zaten? Ikastolan eta esaten zabien. 30 aldiz mamurtu behar dela gauza bakoitza. 30 piku. 30 ez da izan dolako. Betxu nola geratzen dan. Eta hola geratzen da orduan, da, erdi gordinik, azkenean... gorriska aldera barruko, Gorriska aldera, baina ez da gordinik, azkenean txuleta bat jaten dozuenean, edo olako azpizun bat plantxan bai, erdikua gordinik joeten da, eta biribilkia normalean, biribilkia beti ondo egin da jaten da. Biribilkia bada gauza bat, beti ondo egin da jaten da. Eta hemen trukoa da bain, orduan, aldan finen mostea, ez? Hori da. Hemen, karpatxio eroin nahi baduzu egunen batean etxean egiteko, truko hon bat karpatxioa mosteko alden finena da, izosgailuan, lehenago minutu batzuk sartzea. Horrekin gorputza hartzen du, zer gorzu, platertxo bat? Platertxo bat, bai, hola oinarri bezala jateko. Zelangoa, ondixa, zabala... Ondixa. Ondixa. Ondixa eta zabala. Txuria. Edo beltza, berdin jat. Venga, hau izango zen fina, ez? Hori ondo hau. Hori da. Bueno, zein da, hau, rosbif, ez da? Rosbifa ez da inglesek eta jaten duten dago, saltzeko bebe bai, horrelako, ez? Azkenean, gutxi egin da ateratzen dute zerbait, oso tipikoan, gozari eta... Pastramia bebe bai olako gauza fina da, ez? Azkenean da txala, marinatua doiena espezia desberdinekin, baina azkenean prozedura berdina. Egozixa, gero, osten utzitakoa eta... fin mostuta. Eta honek ja erdikoa badauka kolore gorriskagoa, kanpokoa zegoen pixka gehiago egin da, baina hemen. Eta ero trukoa labanakin mostu egin behar da. Aurre eta atzera. Batzuk egiten dute indarra, indarra ez, muitu egin behar da. Hor, hau egiteko jatetxetan da, ez dakit inoz, ikusi zuzuk horrek zerra elektrikoak? Ez nik ikusi dut, hori, urdai azpikoa da mosten da benak arategisetan eta aukienak, horrekin atala behatzolako xafla finak. Berez, hor jatetxetan da guk erabiltzen genuen, da, holan, arrotzekoa modukoa, ez neaina arrotzekoa modukoa, baina holako gailu bat, eta hemen dauzka, bi laban, gaina die pixkat zerrazkoa dira. Eta egiten dutena, hola, moitzen dira askar, eta horrekin,
Ondo ulertu, Ondo ulertu da. Horrekin, mozten duzu eta, hainbat guk egiten genituen jatetxetan nola lasainak, antxoan lasainak, olako hauza finak eta labanakin dana desmontatu egiten zirenak mozten azte mazien, da zerra horiekin, ero laban elektriko horrekin, horrekin mozten du fin, eta gainera hori moztu, eta horrek zeukana zen hori, mugimendu pila bat. Eta hau motel jango, askar jango? Hau motel ez da komeni betetzea, Patrice, nik behitu Ez da komeni betetzea. Gaur gozo... Apur bat goze zauzela hor geratzea. Bai, eta gero bukatu behar dugu gozoa nahi dugula bukaeran. Nik hori, lasa, nik hori itxendotze, beti, horan, txokolate satitxo batekin bukatzen dugu gure otorduan. Biteli zukatzu esatzen nian, bihar gozoa izango dut, nik esan, bihar gozoa eukingo dugu, eta gozo eta goxo izango dugu gero. Oso ondo. Bitxu, olako platera zerbitzatzen daue jatetxietan, baina gero, honekin bustitzen da, pasako estasuko jaratxo bat. Beitu. Aragi suku apurtxo batekin. Naziko hau? Atzoko ogia faltaiako, Biteli. Lasa, izoskaiuan gorden hauen zatitxo bat, eta badauku prest. Betxo hau gainetik utzeko. Olaxe, gainera, zerbitzatzen da... Holan, desente. Bai, eskuzabal eta estaltzeko. Bai, Bai, erdixan estaltzen da, holan. Eta ontxe, betxu, ahaztu injat. Bai. Ze kaparrondo danak bota dotzat. Orduan, batzu gainetik. Noia, kaparrondo batzun bila, eta belar fresko apur batzun bila, eta segitxuan gatoz, eta dana jarriko. Bueno, ni prest, kaparronduek eta lorakin. Nik ogitartekoa prest. Ogitarteko berzio bat? Ogitartekoa, pentsatzen ari nik tostadatxo bat, eta zuetako beste bat. Bai, horretako zan, noski, bai. Bueno, hau, kaparrondotxo batzukin olan. Gainetik, eta hau, oliba olio horik barik, zenik, ontsa holan ikusitxa ez dakit, beti daukat olako, ez dakit, mania bat edo, oliba olioa jarteko gainetik danai. Baina, bueno... Hemen egin aldo txistea baita. Nola aurkitu duzue bitelotonaptoa? Kasualitatez kaparrondo batzien azpian. Ez zuen malio. Bueno, gure berzio egin aldo, Patri. Hementxe, gure loratxuak eta gure... Horri berdeak, behitu politxa ataratzen dan. Holan, hone beste itxura. Ontxe erakutzeko, baina lehengo ingo tostatxo bat. Zuetako tanietako. Venga, ba. Pintxo, guk ingo du, bertxioa. Hau da, pintxo bertxioa ingo du. Pintxo bertxioa. Vale. Eta, holaxe, gainetik. Hau, mokadutxo baten gainera dana, Bai, hombre, ikusten duenik. Bueno, hau da gure bitelo tonatoa. Eskerrik asko. Txin. Eta niri, loratxo bat, mesedez? Hau morea. Bueno, txin, bitelo. Esan da honein, o txin, italian? Txao. Txao, bai. Txao da? Txao da, gero arte, ointxe gatozela. Baina ez, honein. Osa, iteko txin. Bueno, ointxe gatozte, zigorren ez resetiakin. Txao. Eta nik aurreratu bezala, zerbait gozoa buka egingo dut, postrea prestatuko dut. Egingo du salto erdikoak utzingo ditugu, bete gara pixka eta sentitu ja holan gure sabela gustora. Antipastotik postrea, zuzenien. Bai, zuzenean. Eta egingo ditugu, kruspetak egingo ditugu. Batzuk kruspetak lotzea dituzte, hori aste santuarekin, inauteriekin bai, anguringuruan eta inauteriekin eta egiten dira. Baina kontu bada kruspetak, hau bezala, urte guztian zehar, gabonetan gozoa, baina urte guztian zehar... Beti ondo sartzen dien gauza bada. Beti. Eta kruspetan horea oin ikusiko zuen, azalduko nola egiten da, baina egin dituen lehengunean profiterolak. Profiterolak azkinean ore berdina da, baina guk aur fregitu ingo ditu. Eta nola ingo dituen, azalduko zuen.
lehenengo, esnea gurinarekin berotzen jarriko dugu, eta irakiten hasten denean, irina baetuta botako digu, ondo nasiko du, eta paretetatik askatzen hasten denean, atera eta pixkat epeltzen utziko du. Arrautzak banan-banan gehitzen joango gara, eta 3-4 bota dizkigunean, horrekin gero ingo dituguna da, olatxo antzeko batzuk, ekilore olio berotan botako ditugu, eta frigituala aterako ditugu sukaldeko paper gainean. Kanela eta azukreti pasatuko ditugu, eta betigarri moduan gazia erabili aldu. Bueno, hau gazia hemenez, ze kasu hontan esan dakoa. Bai, bakaia kruspetak eta inditzugu. Bueno, eta txorien bai, oindala 3 urte intzinuten, ez? Oharsokuekin. Bai, oihartzungoekin, zerekin? Irasagarrakin. Irasagarrakin. Oindala 3 urte, gotzbe EITB nahiran, da hori izan Hilario Arbaraitzen, bueno, errezeta bat moldatuta, ez? Bai. Esan zinuten. Beraz, bueno, gaurkuan, egingo isa berdinak, baina sagar kremaken. Aurkitzen duzenakin eskure. Bai. Egia esan gozogile krema neukan etxean egin da, eta sagar konpota antzeko bat neukan, eta esan du, bueno, hoiek baliatuko ditut, eta nik uste dut hoiekin ere ondo. Esne gain pixkat eukin eskero, holan bete, eta hauek, egia esan kruspetak, utzik ere gozoa dira. Ja bakarrik, azukretik eta kanelatik pasata, eta horrela jateko ere oso gozoa dira. Ez dute behar betegarria. Betegarria, ohikoena nik uste dut gozogile krema dela. Nik uste dut hori dela ohikoena. Nik betidanik txikitatik jandot betegarri barik, ze, bueno, niretako ez aste santuko ez inauteritakoa. Niretako esan udako errezeta bat, ze salobreinan ere herrixan jarten zaben olako postutxo bat igerileku onduan, da itzen zaben ore berdina, nik ez dakit hori dan tradizionalki, baina eurak itzen zaben ore bat, eta gero ore horrekin eskatu zeiken gofriak edo kruspetak. Eta nik beti eskatzen dituen kruspetak. Eta gero jartzen zotzuen gainetik nahi zinuna. Baina hori gainetia txokolatia, edo esne gainarrotua, edo marruixak. Eta hori berdinera heltzen zuten gero gofreak egiteko? Bai. Beste bat izango zen. Beste bat, baina eurak kruspeta ditzen zotzien. Kruspeta, buenoan, buñuelos ditzen zotzien, baina bai, horrezien, holan pelotatxo txiki-txikitsuak, igual etzien hain airetsuak, baina bai. Bueno, hemen, ja, urtu zaigu gurina, gatz pixka gehitu diot, zapore altzatzeko, eta irakiten hasten denean, irina baetuta daukagu, eta golpean. Hartu, eta orain, nazi ingo dugu, eta ikusiko zuen momentu bat heltzen dela. Bai, lo deitzen da segitzuen. Lo ditu, eta paretetatik askatu egiten dela. Horia txou horia. Pasta txous. Txous idazten da berriz txous esan. Bai, C-H-O-U-X. Iso. Pasta xu, baina txous idazten da, Ordean, pasta hori da. Hori da, bai, eta hau da, erabiltzen da, bueno, esatizu, lengunean, prozedura berdina, lengunean, uniko erabili genduena, ura eta urakin ingen ituen, egin alda, ura eta esnea bakarrik, baina kontua da, horrela jan, paretatik askatu zaigunean, horrelako hori bat, oin pixkat, inbar duguna da, epeldu, hemen ematen, bai, eta gero arrautza jongo gara botatzen, eta lengunean bezala, banan, ez? Bai. Kruspetak normalean erlazionatzen da zuek esan dozu moruan, aste santuekin, baina Euskal Herrixan, Donibane inguruan eta lehengo domekan jaten die. Karnabaletako lehengo domekan, bai, inauterixetan. Halako, kruspetak betegarriz txokolatez eta krema, gozogie kremakin. Txokolate, bai, gozogie... Ego esan, holan, insotzien elkarrizketa bat, adineko emakume batei, eta bera, bueno, bizkaitxarrez itxen zaben berba, baina nik uste dut, berez izatez igual, Donibanekoa izango zara, zeberak esaten zaben, ni umien nintzenian, Donibanen jaten zan, da horren oroitzapenak ekartzen zotzela, inauterixak. Eta inauterixakin. Bai, inauterixakoa, eta berez, bai. Gure inguruan egia da, inauteriak izan die, eta han, jendeak izan zienean gozotegietan da saltzen zituzten. Bai, getxon be bai, getxon inautegietan saltzen dituzte kruspetak horko... Egia da, ez? Eta Euskal Herriko hori, Horazio askotan esaten zigun, ez? Euskal Herriko gozotegietan eta bertan lan egiten denean, bertan egiten dituztenean beraien gozokiak eta badaude gauzatzuk sasoikoa direla, ez? Errebege, opillak, gero, kruspetak, San Blas, opilla. Eta badaude puntuala direla. Inauteritan nik, holan entzun da, hemendik kanpo, izaten Galizian eta itxe iztuzte, holako belarrixak, inauteritako belarrixak, frigitutak da oso kurruskari dienak, eta gero filloak, bai. Izaten da holako krepantzerako batzuk, holan finak. Eta gero nik bai entzun dutena,
eta etxien probautakua, torradak. Batzundako torradak izaten die, aste santutan da jatekotan, torrijak. Baina nire etxian beti inauterixetan. Bai, inauterixetako bai. Bai, orduan, edo zein aditzaki da ona, kruspetak, torradak, krepak eta olako gauza jateko da. Karnavaletan bai, ikusi dut olako loratxo batzuk, loratxo frigitxu batzuk. Bai. Hori Leon aldian da Castilla aldian saltzen dabe. Bai. Eta gero, beti dana da ona eta mundu guztiari gustatzen zaizkiena, txokolatesko palmera, buriñezko boioa... Baina, inauterixetakoa da hori? Ez, urte guztian, sorionez, urte guztian dauzkago, oiek bai ezin direla falta, inoiz ez, eta, bueno, imaginatu dozin gozotegi Euskal Herrikoa, millorri gabe, palmerak, zer gehiago beti egoten dienak. Karolinak eta nik uste dut Bilbon bakarrik, ez? Baina jari dira, nik uste dut gero eta gehiago ikusten dela. Nik behin Benidorren ikusten dara, beraz... Baina, Bilbon, hori esan duzu. Bilbon. Arroz pastela. Arroz pastela, bai leku guztietan. Bai, Olako zutzoak eta olako... Napolitanak, oasanak. Horre danak. Ostra, nik napolitanak... Internazionalak. Bagizu, napolitanen nik 14 urten euskanean... Pano xokole. Jarri zituzten, orduan, zien ezagutzen eta Durangon jarri zuten denda bat, gozotegi bat bakarrik, napolitana. Bai? Eta izin oso famatuak, eta jendea juten zan horra, napolitana gaina epelduta tatzazi zuten, txokolatea daiolan jaten zan, eta, buah. Ni bigarren karreria egin hauen oinatin, ikasi enpresagintzan. Eta joeten ginen beti, urten da marterrixetan edo kafie hartzen, eta jendia joeten zen kafie hartzen, kafetegira. Eta gu joeten ginen oinatiko herriko plazara, da han saltzen zen napolitanak jatera. Eta egunero napolitanak. Ez da ohitura txarra. Ez da ohitura txarra. Beraz bai, zelako onak gozuak eta bai sorionez, urte osoan jaten ditugunak. Bai, eta gure etxean gara txokolatezkoak, gu gaina hori berotzean eta etxean gustatzen da, hartu eta, bueno, ero sartaian holan buelta eta buelta, ero mikroin labean segundu batzu sartu, eta epelak egia esan olako gauzak hobetzen direla pixkat. Bai, ez da txokolatia urtzen da, bai, kurruskari jarten da kanpokoa, ondo. Beitu, hau, ja, plop, ikusten duzu, 3 euskan apuntatuta, baina hori ikusin bar duzu, tamainaren arabera, eta hori, bueno, batzutan barko ditu 3, bestatzutan 4, eta hori, beti esaten dute, begizin behar dela, eta hemen betiko esaten duguna, begia nola hartzen da? No esaten astero egiten, baina ian behin obi aldiz egin da... Noixian behin ez da txartu etorten. Bakitzu, nun dauzen bebai kruspeta honak? Bakotxak igual bere etxien daukaz, maitaliei batzuk kruspeta ditzen dutzio. Oso krematxuak dielako, bai. Ze politxa. Ez que azukreko eskor hitza apurat geratu da zaharkituta. Eta orduan, kruspeta... Nire baratzeko baratxuri eta porrua. Hombre, baratxuri eta porrua, ez dakit nik oso erromantikoa da, Igual hori da atxatxarra daukalako zure bikotiak eta... Aldamenetetik ekantzeko, esateko, martxa mendik. Bueno, klasikoak haundixenak izaten dira, maitia, lastana, pitxin, txiki, polit. Bai. Gero hemen, esan dozko zerrenda bat, nik aldetu taldien joa, nola deitzen dut zazue bikoti da. Bat, antxoita. Oinok deitzen dio bikote. Pospolin, antxoita. Antxoa deitzen aldio norbaitek bikoteari. Friki bat, ez zuk esan zu baratxuri batzuk. Ez, baratxuri nik ez ere. Niri bai, eta ez dakit segatik, txiki deitzen gara. Hombre. Nik egia esan... Zu maialeni ez da, maia berak zuri. Izpiluan... Ni maia txikitxo bada. Izpiluan begiratzen gara eta... Txiki zeatik deitzen batek, nastu iten bere beste bikote batekin, ez dakit. Bai, txiki lastana, eta eroia deitzen dianean, Zigor! Bilurra. Bai. Zigor! Horren ere esan, Zigor hau in behar da, Zigor ez da gizar. Nik gordi. Baina ez da Deniz gordi dagoelako, Hori izan manizun, sespala baino fina dauta. Bai. Potoli deitzatzen zu. Bai. Bueno, gure horia prest dago. Bikoiara, garrantzitsua, olio eta pixka bustitzea, ze bezala itxatzingo zaigu dena. Eta gero, bolia, bero dagoenean, bere 280 gradu ero behar du, honek oraindik falta zaio pixkat. Beroa dagoenean,
botatzen jungo gara. Temperaturana garrantzitsua izaten da, ze beroei jartzen badu, kanpotik azkar gorrituko dira eta barrutik gutxi egin da geratuko dira. Eta, botatzen badu, hotza dagoenean, nik aukera nahi gehiago egin da, hotza ingo dutena olio asko zurgatuko dute. Denbora gehiago ingo dira oliotan, eta zurgatu ingo dute olioa. Eta hori ez eigu interesatzen. Eta esan dakoa, ore hau nahi izan eskero mauka batean sartu, eta gero egiten ditu olako, nola ditu nire, olako pasteltxoak. Olako pasteltxoak egite ditugu, eta 200 gradutara lehengo, gero 160, 180 jisten duzue, eta ordu erdian egin da izango zen ituzten. Ordua, nada, nik uste dut hau, froga ingo dut, lehen beti onena da. Batekin probatzea, ez? Bai. Eta... Igual apurtxoa ditxoin bida. Apur, berotxu hau. Bien bitartean, beti nundi pasatu behar dian hau, azukretik, eta ez duzetan izan behar azukre beltza, eta kanelatik. Oso, hau da gero, kroketak eta pasatzea dituzun bezala, edo lako trufa batzuk txokolate edo kakao hautsetik, hau izango zen, kruspetak bebai, hemendik pasatzea. Nahi eta nahi ez. Ez basai izue gustatzen, kanela, bueno, ez... Guk hemen esaten duguna, Bakitzu ze botako nozan nik? Azukra txurixa eta bakitzu horrek gaieta beltzak eta saltzen dituztenak. Horreko lan apurtuta, horako irin txuri beltz bat, eta horrekin ona geratuko ziren. Zema bizi dauko zuzuka, ez? Nik asko. Geixegi. Eta zer igual nuke bizio gabe, Lan bakarrik? Hoi da. Ez. Bueno, hauek, ni ja, ez dauka pazientzia handirik, eta badoa zeiten, Horrela, botako ditugu, minutu batzuk, bueltaka hemen, eta gero, aurrena, sukaldeko paper gainera, gero, hemen pasatuko ditu, eta gero betegarria, prest daukat, gozo gehiek krema. Hemen, zahar konpota pixka bat daukat. Zuek aukeran nahi duzuena esne gainarekin ere, baina, bueno, utzi hau efregitzen, eta zeitxon. Hemen zaila da, puntu honetatik ona pasatzen dienean, ez dakit betegarria jarriko diogun, ero ez. Hemen nahi gara, pixkanaka. Probot bat betegarri barik eta kontakotzu. Baina, kontai oso, zelan dauen. Eta hauei, erabaki du krema jartzea da nahi, Hartu, eta orduan ningo digulako zulotxo bat, txoak. Olexe bakarri bebai oso gozua duz, Baina, kremarekin. Hori, ondo kremarekin, ondo beteta, eta... Hemen betegarri xabe bai, jarri zeiken nahi dozuna, ez? Krematxua dan bitartian, dengo gunean inginun hori datil eta txokolatezko kremakin bebai. Atzoko, bai. Hori irasagar krema batekin, sagar krema batekin, esne gainarrotuakin bebai. Bai, egin die. Eta, esan dakoa, bakarriko lan ere, ezer gabe ere, goxua dago, Eta hau da, postre mundiala, atara behar dana erre baino lehena, Bai. Zestela landaldea sarratu egiten da. Eta gora inauteriak. Gora aste santua. Gora San Fermin. Ja, esan dugu urte osoan egiten dala, beraz. Eta, jarriko ditu beste bi. Ezer gabe, tokatzen zaio nahi izorrai. Hau izango da... Eta hemen dauzkazuak? Zer? Hau izango da ruleta errusiarra bezala. Bai, ez, pisuarekin nabaritzen hasi da. Bukatzeko eguna, kruspetak. Patricia? Nik honek bakit betegarri daukala, berez, betegarriakin hartukot. Ni ere betegarriakin badezpa eta extra azukrea. Gustau jatori. Hola. Ba. Ze hona. Benetan, Oso hona. Egin itzazu etxean, eta esan dagoa. Frigitu da, labian egin da, nahi duzuen moduan. Kremarekin krema gabe. Kozinatu etxean, eta posatu. Eta lagunok, bihar txoriene, bihar da klasikoen eguna. Bueno! Bihar berio gozo. Ondebile, eskerrik asko izaten. Agur!